Arratsalde on guztioi, arratsaldeko saio honi hasiera emango diogu, eta horretarako lehenengo eta behin Beatriz Zabalondok kokatze ponentzia egingo digu, beraz. Beat, denbora tarte laburra dugunez, zurea hitza. Técnico. Iñaki. Está ikusten. Bai, ya está, bai. Bueno, arratsalde on guztioi. Eta eskerrik asko, Iñaki, Pili eta Eskerra Berrikoei gonbidapen honengatik. Zorionak, bioi eta jardunaldi honetan antolatzaile jardun zaretenoi, komunikazio espazioaren gaia plazara ekartzearren, ezta? Erdigunera. Eta gauza bera, datorren astean eta hurrengoan izango diren beste antzeko ekitaldietarako, Gipuzkoa Bizkaiko Sabino Arana Fundazioak antolatu duena eta Euskaltzaindiak. Hezkuntzaz, herriaz, estatuaz, independentziaz, feminismoaz, nahiko natural eta normal mintzatzen hasia gara espazio publikoan. Baina hedabidez eta euskaraz euskurrago ibili gara eta gabiltza. Bueno, bi gai horiei heltzeko saioak antolatzekoa oso pozgarria dela deritzot. Ezin dugu eztabaida hori asko luzatu, asko atzeratu. Heldu egin behar zaio gaiari eta etorkizunera begira jarriko gara hortik abiatuta. Bueno, hoize egingo dut nik ere. Mahai gainean jarriko ditut komunikazioari eta euskarari lotutako niretzat premisak direnak, edo Fernandoren egiak, baina mahai gainean jarri besterik ez ditut egingo. Behar bada polemika ere piztuko dut. Bueno, goizeko izlariek oso goian jarri dute langa, nik ez dut daturik ekarri eta alakorik, eta hizkuntzak hedabideen egitekoan zer leku betetzen duten aztertzen saiatuko naiz. Pentsatu dezagun, herri gisa nun kokatu nahi dugun, hori da nire abiaburua. Eta gainera, irakurri egingo dut, zuen hobe beharrez. Hauxe da niri jarri didaten galdera. Baina galdera horren bitartez, balizko edo etorkizuneko komunikazio espazioan euskarak jokatuko duen rolaz galde egiten da, nola baita esan. Trampa txiki bat dauka galderak, eta ondo datorkit gaia zentratzeko. Askotan isurtzen baitzaizkigu olakoak hizketan ari garenean. Aurrez aurreko komunikazioan bezala, hedabideen bitartez gauzatzen dena. Edo, hobeto esan da, hedabideek euren egunerokoan sortzen eta zabaltzen dutena eta gizakiok geure eguneroko mintzoan erreproduzitzen dugunean. Adibide bat ekarri dut hori erakusteko. Gogoratuko duzue, abenduan De Andres nola izendatu zuten Urkijo kargu gabetu zutenean. Hiru adibide ekarriko ditut gai beraren inguruan. Hau da, albiste labur bat, eta fijatu zaitezte tituluan eta azpitituluan, gorriz markatuta daudenak, delegado del gobierno eta consejo de ministros. Hau beste hedabide batekoa da, eta hemen ere tituluan daukazue delegado del gobierno, eta gero jarraitzen du esaten delegado del gobierno en el País Vasco, eta aldatzeko de Euskadi, eta gero berriro en Euskadi, eta hola, ezta? Albistea nahiko luzea da egia esan da. Eta ikusten duzu zenbat aldiz agertzen den gero baita ere, beste 4 aldiz delegado del gobierno en Euskadi o en el País Vasco, eta delegado del gobierno utxutxik 5 aldiz. Azkenean, iristen da gainera beste erakunde hori edo aipatzera, ez da, Consejo de Ministros. Eta bi albiste hauek gaztelaniaz dira, gure edo hemengo hedabideetan argitaratuak.
Eta hemen badaukagu beste bat euskeraz dena, eta gauza igual kontrolatuagoa, baina antzerakoa gertatzen da hemen ere, ezta? Ikusten duzue, Carlos Urquijo Espainiako, hemen esaten zaigun nungua dan, Espainiako gobernuko ordezkaria. Baina gero, beherago joala agertzen zaigu gobernuko ordezkariaren figura, eta hori errepikatu egiten dut, esaten du, instituzio horrek. Seguruenik teletipoek edo prensa oharrak hala emango zuten, baina galdera da, oharkabean idatzi dute horrela kazetariek, ala medioen estilo eta hizkuntza politikaren erabakiz dago horrela idatzita. Beste aldera, imaginatu Eusko Jaurlaritzako sailburuak izendatzean honela emango bagenitu titular guztietan. Bingen Zubiria da kultura ministro berria, esate baterako. Prensan, irratian, telebistan, Twitterren, tabernako konversazioetan, ilea paindegian, museoetan, udaletan, eskola liburuetan, horrela agertuko balitz, ezta? Kultura ministro. Ez da gauza bera, nire ustez, sailburu edo ministro esatea. Batzuek pentsatuko duzu exagerazio bat hautatu dudala adibidetzat. Ez dakiz errezan. Zeren, termino hauek erraz identifikatzen dira, baina badira lexikoko hitz arruntagoak ere holaxe isurtzen ditugunak, oharkabean erabilita. Atzerri da horietako hitzoietako bat, ezta? Zer da atzerri? Nundi begiratuta da atzerri? Edo egunkaria, periodiko. El periódico dice que va a llover mañana. Zer da el periodiko hori? Gehienetan bozentoko oren bat. Egunkaria esaten dugunean ere nahiko markatua izan daiteke, baina horrek berez ere luke horrela izan behar, ezta? Aipagarria da niretzat, esate baterako feministek ze ondo heldu dioten hizkera kontuei. Ez alferrik eraikitzen dugu errealitatea bera baliatzen dugun hizkeraren bitartez. Hau dana, gure subalternitatearen eta konplejoen historia laburbiltzen duen kontu bat besterik ez da. Eta azalduko du zer esan nahi dudan. Nioen, galdera horren atzean trampa txiki bat eskutatzen zela. Eta zergatik. Galdera horrekin konsideratzen da izan badela espazio komunikatibo bat. Espazio komunikatibo nagusi bat, bere eginkizun nagusi eta guztikoa. Eta pentsatu behar dela, ea euskarak eginkizun nagusi horiekin lagundu egingo duen ala traba egiten duen. Beste erabatera ere esan zitekeen. Euskara houla da, ez du rol nagusirik espazio horretan, apenas da konsideratzekoa. Honenean, apaingarri bada, eta txarrenean apendize moduko bat. Eta badakizue apendizea erauzi ala utzi egin behar izaten da. Baina ondo pentsatuta. Orduan, guk euskara zertarako daukagun pentsatu egin behar dugun bezala. Zer egin behar dugu edo zer egin nahi dugu. Galderari zuzenean lotuta espadago ere, jardunaldiari lotuta beste puntu bat ekarri nahi dut. Komunikazio espazioa zedarritzean, euskarak ardatza izan behar duen ala ez konsideratzen dugunean, ezinbestekotzat daukat euskararen espazioa, hau da euskal komunitate osoarena hartzea kontuan. Eta jardunaldirako gonbidatuen zerrenda ikusita, nago ezote digun detalitxo horrek ere ies egin. Tira, ez dauka zalantzarik antolatzaileek horretan ere pentsatu dutela, ez daukat inolako zalantzarik, eta izango dira arrazoiak horretarako. Baina esan nahi dudana da, iparregoak mai berean jarrita landu behar direla, bai euskararen gaia eta baita komunikazio espazioarena ere. Bestela, holako kontuak topatuko ditugu medioetan. Euskal Erreferentzia Sistema, orduan da hemen jokoan dagoena. Eta uste dugu goizean, Capdevilak ere gauza bera aipatu duela. Erreferentzia sistema, zein da gure erreferentzia sistema? Gaurkoz Euskal Erreferentzia Sistema oso ahula da, eta horti datozkigu aje hauek. Baina hori eragindakoa da. Ez dezagun pentsa kontu hau zerutik erori zaigula. Eta hain justu, erreferentzia sistema propio eraikitzeko behar dugun euskal komunikazio espazio sendo bat. Hor bota ditut nik nire premisa guztiak. Erreferentzia sistema propioa, euskalduna eta sendoa. 3 puntu hartuko ditut izpide gaurko gai honetan. Eta goazen lehenengoa begiratzera.
Herri guztiek ez dute era berean osatzen beren identitatea. Gure herriari dagokionez, inor gutxik bukatuko dio euskerari ezaugarri hori. Hizkuntza herri izaeraren ardatzean jartzen dutenek euskara onartu eta upatzen dute jakina, baina euskara nahi edo onartzen ez dutenek ere ezin diote ihes egin auzi honi. Eta are gehiago, ezin diogu utzi ihes egin dezaten. Euskarak egiten gaitu, baina nire iritzi apalean mugari gabe eta baldintzare gabe ekarri behar ditugu euskaldun guztiak espazio honetara. Euskaldun direnak eta balizko izan daitezkenak. Hizkuntza, oroar, euskera, espainola, frantsesa edozein hizkuntza ez da gizartetik eskaintzen zaigun traste bat, kajoi batean gorde eta orain hartu eta orain utzi egiteko. Geurekin doa etengabe. Pertsonak berarekin darama hizkuntza, pertsonaren egiteko guztietan dago hizkuntza. Hizkuntza komunikatzeko tresna dela esan ohi da, baina hori baino gehiago da. Austinek esate baterako erakutsi zigun hizkuntza gauzak egiteko dela. Hoietako bat komunikazioa da. Komunikazioa hizkuntzaren bitartez gauzatzen da, bai, baina ez da pentsatu behar alde batetik errealitatea dagoela eta kontxo, orain errealitate hori komunikatu egin behar dut. Ze horrek badirudi, adierazten du komunikazio hori bigarren mailako zerbait dela. Gizartea bera komunikazio modu bat da, eta komunikazio horretan deskribatzen, partekatzen, eraldatzen eta eusten zaio praktika sozialari. Hizkuntzaren praktikaz eta sozializazioa hitz egiten denean, 4 eremu aipatu ohi dira. Familia eta etxea, eskola eta hezkuntza sistema, auzoa edo kalea eta hedabideak. Eremu horiek baina ez dira gizarte egituraren geruza bakanduak, ez da isolatuak ere, edo teilakatuak bata bestearen gainean eta ez dakit nola ezarrita daudela, baizik eta gizarte ehunaren osagaiak dira guztiak, ehunduta daude. Hori ilustratzeko edo nik irudikatu dut neuronen izatea edo neuronen funtzionamentua. Mezu bat edo persona bat edo hedabide bat apenas den ezer gizartean bere bakartasunean. Aldiz, komunikazioan jartzean, testu inguru, euskarri, sujeto igorle eta hartzaile, denbora, helburu eta pentsamenduen arteko interkonexioak egiten dira. Neurri handi batean, konexio horiek gaur hedabideetan edo hedabideen bitartez gauzatzen dira. Hizkuntza baliatuta gauzatu ere. Konexio densitateak gizarte bilbearen ehundura erakutsiko du. Zenbat eta konexio gehiago, are eta gizarte trinkoagoa, elkar komunikatuagoa. Hoize da bilate behar dugunan ere ustez. Bilbe hori osatzeko bideak eta konexioak. Hemen oso egokia litzateke, baina ni ez noa gai honi heltzera, hizkuntzaren eta hedabideen habitusari buruzko hizkuntzaren eta hedabidei buruzko habitusari buruzko hizketa txiki bat egitea, baina ni lagatzera noa albo batean orain, dena ezin ditelako zeratu. Bueno, bigarren ere puntua hau da, euskal komunikazio espazioa behar dugu. Gaur, inoiz baino gehiago komunikazioak bizi gaitu. Silverstonek dioen moduan, ezinezkoa da hedabideei ez erreparatzea. Hedabide inguraturik bizi gara, gure bizimoduaren eta egunerokoaren parte dira. Eta horren bestez, soilik horregatik ere, ikertu eta aztertu beharrekoak. Hizkuntzak zentrala dira hedabideen jardunean, ardatza dira. Hedabideak aztertu beharrekoak badira, ezinbestean da kontuan hartu beharrekoak horiek darabilten hizkuntza ere. Griffek dioen moduan, ez dago zalantzan jartzerik ze ekarpen egiten dieten hedabideek hizkuntzei. Hizkuntza txiki batipat eta are gehiago hizkuntza minorizatuei. Interes publikoko komunikazioan eta espazio publikoan egiten den komunikazioan, medioek egindako ekarpen edo eragin horrek zerikusi zuzena izan du hizkuntzak daukan prestigioarekin eta erabilerarekin. Hala izan da inprentaren iraultza eskero. Eta gaur, sareetatik bideratzen den komunikazioan zertzen ari da hizkuntzaren lekua.
Beraz, hizkuntzaren markora ekarrita, aipa ditzagun ze funtzio betetzen dituzten hedabideek. Lehenengoa, hedabideak testuak sortu, ekoitzi eta zabaltzen dituzten erakunde profesionala dira. Kontaketa modu askotarikoak egiten dira hedabideetan. Testuok era askotako kodeak baliatuta osatzen dira biztan da. Idatzizkoa, ahoskoa, irudizkoa, soinuzkoa, keinu bidezkoa, ikusentzunezkoa eta bar. Testugintzarekin gizartearen esku uzten dituzten medioek hainbat kontakizun. Gertaera historikoak, bizitza apartak eta arruntak, gizarteko kezkak eta mobilizazioak, iparraldearen eta hegoaldearen arteko elkarrezagutza, eta bar, eta bar. Bigarren funtzioa, hor daukazu hedabidea, komunitate baten kapital linguistiko eta kulturala erakusten eta nabarmentzen du etengabe. Egungo hizkuntzen plazan, hedabideek balioa ez ezik prestigioa ere ematen diote hizkuntzari, erabiltze hutsagatik. Komunikazioaren espaziorako hautatu izanagatik, baliagarri egiten du baita beste hizkuntzen eta beste komunikazio espazioen aurrean ere. Tamen jarri ditut adibide batzuk, zuek irakurri ala nik jarraituko dune testuarekin. Uste dut oso importantea dela gauden tokietan eta betetzen dugun funtzioetan gu norbanako bezala oso garbi eukitzea ze hizkuntza baliatu behar dugun, nun gauden eta zer baliatu behar dugun. Hedabidei esker, hizkuntza batek bere kultur ondarea sortu eta birsortzen du. Eta hala, munduko kulturei eskaintzen die, hain berea eta hain bakarra duen kultura hori. Hirugarren funtzioa, hor daukazue, normalean hizkuntza bakarra hartzen dute propiotzat hedabideek. Eta gure inguruari begiratuta, bi hizkuntza erabiltzen dituzten hedabide horiei erreparatuta esango dut, hizkuntza bat hartzen dutela nagusitzat, eta jakina nagusia ez dena da beti hizkuntza bera, gure kasuan euskara. Baina kontu ez da soilik zein hizkuntzatan ematen duten eguneroko komunikazioa. Hedabide horiek euskeraz egiten dituzte barne eta kanpo harremanak, euskaraz kudeatzen dituzte enpresak, euskaraz antolatzen dituzte agendak, euskaraz eta ez beste hizkuntzatan munduratzeko autua egin dute azken batean. Hala ere, askotan behartuta daude hizkuntza handi batera jotzera hainbat testuri ikusgarritasuna emateko. Hori ere etzaile gertatzen hizkuntza handiei, txikiei bakarrik. Hedabidearen izaera bera euskarari lotuta dagoen eskero, haren izaera eta nortasunari atxikita doa, gutxi gora bera, hemen jarri dut gauza simple bat, goizean Josuk eta askoz zehatzago jarri dute, baina nik hizkuntzari erreparatu diot. Hizkuntza bakar propioa dutenak, hau da, erderazko hizkuntzak, erderazko hedabideak edo euskarazkoak, eta bi hizkuntza baliatzen dituztenak, hau da, elebidunak. Eta horien artean badira batzuk euskarri bera erabiltzen dutenak bi hizkuntzetarako, eta beste batzuk euskarri bana erabiltzen dutenak hizkuntza bakoitzerako. Hizkuntza bat hartzen duenean hedabideak bere identitatearen berri ematen ari da. Nik euskaraz egiten du. Zu ere egizu nirekin euskaraz esaten ari da. Eta berdin, nik espainolez egiten dut, edo frantsesez egiten dut, egizu nirekin espainolez edo frantsesez. Hona hemen laugarren funtzioa. Hedabideak hizkuntzaren irakaskuntzarako eskola irekiak dira. Ikaskuntza hori ez da arautua, jakina. Baina egunero testu kopuru aberats askotarikoak ekoizten dituzte hedabideek, beren irakurleei edo ikusentzulei eskaintzen dizkiete eta oroar gizarteko edonoren eskura jartzen dira. Hizkuntzaren ikaskuntza gainera ez da inoiz agortzen, etengabe berritzen da, hedabideen jarduera bera bezain beste. Eta hor ditugu adibide bezala, euskaltegietan, eskoletan erabiltzen diran hedabidetako testuak, edo euskerazko estilo liburuak, lehendabizi EITB eta garaitsuan Euskaldunon egunkariaren lehena, eta beste 3 atzetik, eta berriaren 2, eta badakigu denok ze mesede egin dieten hizkuntzaren hainbat profesionali, ezta? Baina eskola da baita ere inmigranteentzat, kanpotik etorritako ikasle, merkatari, gerente, jende hori, ezta? Lanera etorritakoentzat, turistentzat eta baita ere bertakoentzat. Euskal komunitatea urruti sentitzen dutenentzat. Barkau.
Ez da astu behar gainera, jatorriz beste hizkuntza batzuetatik etorritakoek, komunitatera biltzeko ezagutza eta erreferentzia ia bakarrak hedabideetan aurkituko dituztela. Hedabideetan ez da soilik hizkuntza ikasten, herriko iruditeria gogoratzen eta birformulatzen da. Eta iruditeria ez da soilik fikzioa edo mitologia. Iruditeria dira, esapideak, atsotitzak, ikonografia, musika, hori dena ematen digute hedabideek. Esate baterako, oso interesgarria deritzonik Radio Euskadin egiten aidean, denboratxoa daramate, Urko Aristik hartu zuen lehenago, orain ez dakit nok hartu duen exactamente, kargu saldatu dute, grafiti saioan, ez da? Eta da, nolabait esan, euskal komunidadetik urrutixeago bizidan jende hori euskal kulturara ekartzeko edo gerturatzeko saio hori. Baina gero askotan ikusten ditugu baita ere kontrako fenomenoak eta prentsan askotan agertzen dira eta edo sareetan askotan asaldatzen gara, ez da, ETB-en solaskide euskaldunei espainolez mintzarazten diegunean, ez da. Bueno, goazen urrengo funtzioarekin. Urrengo 5. funtzioa da, hor daukazuena, hizkuntza hedabideek, hizkuntza komunitate eta kultura komunitate baten eta inguruko hizkuntza eta kulturen arteko komunikazioa bideratzen dute. Horrek esan nahi du, zubilana egiteko itzulpenaren bitartekaritza eskaintzen dutela. Eta literaturarako eta zientziarako ona baldin bada, itzulpena, nik uste dut, hedabideetarako ere badela, edo hainbeste badela. Zate baterako. Hor daukagu loreak filma, euskeraz ekoitzia, euskeraz grabatua, euskeraz pentsatua, eta Euskal Herritik Hollywoodera egin duen bidean, ez da? Nola, elkarrizketa askotan irakurri dugu prentsa, nola galdetzen diren, baina zergatik egiten duzu hori euskeraz, ez? Gure amak esaten zuen, nik euskera bakarrik jakin da Belgikaraino joan nintzen bakarrik. Berdina da, euskeraz bakarrik jakin da edo euskaraz bakarrik filmatuta ere Hollywoodera iritsi daiteke. Kontua hizkuntza baino gehiago dalako, hemen. Bertsolari txapelketa nagusia, beken eginda izan danean, horretorri dira mundutik, repentistak, ikerlariak, musikologoak, eta itzulpen zerbitzua jarraitu izan dute gure idiosinkrasiari lotutako jarduera edo ekintza linguistiko importantenetako bat, ezta? Eta alderantziz ere gertatzen dira badaude adibideak, esaten baterako honekin lotuta gai bat niri oso hurbiletik ukitu nauena urte askoan, eta da itzulpenaren beharra ikustea fikzioan esate baterako, ezta? Badakigu euskera sortutako fikzioa dela arrakastaik handiena duena. Ikusi besterik ez dago, oraintxe bukatu berri den goazen sailak ze arrakasta izan duen bere publikoan, ezta? Umetxo guztiak horretxi begira egon dira, eta haiei ez dago galdetu beharrik, ea beharrezkoa zen goazen egitea, ala ez egitea. Izango ditu bere tramengatik, historioengatik, eukiko ditugu gauza asko kritikatzeko, baina lehenguan berrian Miren Amurizak aitortzen zuen, berari joan zitzaiola neskatilatxo bat bertso eskolara, goazenen ikasitako kantu bat, ez? Eta, ze pentsatu ematen zion horrek. Hau da, euskera sortutako produzioari buruz, baina dena ezin dugu euskeraz produzitu, ez daukagu nahikoa, talentu badaukagu, baina segurazki ez daukagu nahikoa diru behar ditugun euskerazko fikzio orduak euskeraz ekoizteko. Orduan, nik uste dut, beharrezkoa dugula, baita ere itzulpenera jotea. Baina, gutxienez beharko genuke fikzio hori programatuta ikusi. Azpidatzia, bikoizketa zer behar duen izan? Nik erantzun derrepenteko bat eman gabe, pentsatuko nuke azpidatziak non, noiz, nola eta zertarako behar ditugun. Eta nun emititu behar ditugun horiek. Eta ze ordutan, klaro.
Desbideratu gabe gehiago, azkenengo funtzioa emango dizuet. Hedabideak hizkuntza biziberritzeko mahai edo plataforma apartak dira. Hizkuntzaren biziberritze hori bi mailatan gertatzen da. Alde batetik, munduko gertaera eta aurrerakuntzei adi daudenez, hedabideak, hoien berri ematen dute eta izendatzeko hitz eta esapide berriak ematen dituzte etengabe. Beste alde batetik, korpusetara biltzen diren hedabideetako testuak hiztegi sarrerak berritzeko eta gehitzeko baliatzen dira. Hizkuntza normalizazioaren eta estandarizazioaren bidean jartzen dira eta formen aldagaiak aztergai bilakatzen. Funtzio nabarmenenak aipatu ditugu, baina kontuan hartu behar da hedabide bakoitzak bere egitekoak izango dituela, hau da, hedabide nagusi tradizionaletan ikusten dugu hori, errezan ez da, prentsak idatzizko formetan eragiten du, gehien bat, irrati telebistek ahozkoan eta ikusentzunezkoetan. Baina azken urteetan gertatu dira aldaketa gertatu dira komunikazioaren plazan, eta orduan hizkuntza edo hizkera modu berriak sortzen ari dira interneterako edo sareetarako, ez da. Hedabideen ekosistema aldatu egin da, aktore eta hedabide berriak sortu direlako. Eta hemen badago adibide bat, paradigmatikoa dena, hau izan daitekena, eta da Atletiken kasua. Atletikek momentu honetan dauka Twitter kontu handiena Euskal Herrian. Eta bi Twitter kontu kudeatzen ditu. Bata erderaz eta gaztelaniaz eta bestea euskeraz. Oso garbi daukate, edonon dauden tokian daudela ere, beraiek lehenengo euskeraz abiatuko dutela komunikazioa. Eta konturatu dira, oztopo batzuk egonda ere hasiera batean, jendea ohitu egiten dela. Eta lehenengoetan egoten ziren protestatxoak edo, ez dirala gertatzen denborarekin, ez da? Orduan, beraiek praktikak, eguneroko praktikak erakutsi die, bai sareetan eta bai aurrez aurreko komunikazioan, gauza batzuekin erabaki hartu eskero aurrera egin daitekela. Bueno, hedabidei buruz ari gara, baina hedabideetan personak agertzen dira, eta askotan persona simbolikoa dira, eta bi galdera pausatu nahiko nituzke hoien inguruan. Seguru denbora aurrera doala eta azkar ibili behar dut hemen. Ze funtzio betetzen dute euskal erreferente simbolikoek erderaz ari direnean, esate baterako. Nik ez ditut personak seinalatu nahi, baina zein da helburua. Euskal komunitatekoak ez direna gerturatzea eta zenbat urrutiratzen gaituzte edo zer pentsarazten digute euskaldunoi, euskal komunitatekoa garenoi horri buruz. Eta bigarren galderari lotuta ze efekto sortzen dute euskal komunitatean. Bereziki, ezagunak izan ez diren personak agerraldi publikoetara euskeraz ari direnean. Eta hemen, bi persona datozki burura batez ere. Eta bata da, euskaraz ikasi zuen lehendakari bat, eta euskaraz ikasi zuen lehendakari bat. Bueno, hauek dira danak hizkuntzarekin lotutako kontuak, eta natorren pixka bat hau biltzera nola bideratu dezakegun hau euskal hedabideen indartzearen bidean edo. Esan dut, komunikazioa ez dela ideiei, gertaerei eta emozioi buruz egiten dugun informazio truke hutsa. Talde sozial jakin bateko partaide izatea ere negoziatzen da komunikazioan. Esan nahien bidez, jarreren bidez, hizkuntzen bidez, hizkuntza bat erabiltzeak posizio bat hartzea esan nahi du. Euskaraz mintzatzeko autua egiten dugunean solaskideari esaten diagu, esaten ari gara, ni euskaraz eta zu, eta zuk. Geure posizioa ematen dugu eta besteari gainera argitzeko, berea argitzeko eskatzen diogu. Esan gabe, noski. Horrek muga eta oztopo hainbat aurkitzen ditu gure gizartean. Batipat aintzinatik datozen hizkuntza politika genoziden ondorioz. Ez dira nere hitzak, Rifeuren adia, o Gifreu. Politika batzuk aktiboak izan ziren frankismoan esaterako, eta gaur egun ere bai. Besteak beste, espainola edo frantsesa jakitera derrigortuta gaudelako, ezta. Beste politika batzuk, berriz, pasiboak dira. Adibidetzat, esango dugu, euskararen aldiko politikarik ez egitea hedabide publikoetan. Baina guztiek helburu bera izan dute.
dute eta izan dute. Politiko aktiboa batzuk nabarmenagoa dira, esate baterako Aznarrek egunkaria itxi zuenekoa. Eta horiek gure erreakzioa pizten dute. Baina politika pasiboak zailagoa dira antzematen. Eta horrela, kakotxartean esan da, horrela dilakoan onartzeko arriskua dugu. Esate baterako entzuten dugunean kalian, euskalduna gutxi dira, total hoie, erderaz eginda ere, ikasi dezatela erderaz eta horrekin aurrea. Bueno, badira hori, politika pasiboak kalte egiten digutenak, ezta? Gaur gorkoz nik proportzio honetan txe ikusten ditut edabideak. Oso irudi infantilak egin ditute, baina, bueno, uste dut ilustratuko dutela zer esan nahi dudan. Irudi honetan agertzen diran borobiloiek, o zirkuloiek, balantza batean jarriko bagenitu, niri halako zerbait aterako, halako zerbait irudikatzen dut. Biztan da, bintzat, balantza ez dagoela orekan. Euskal edabideen platera eta erdal edabideena baino harinagoa da. Denok ez diogu begiratuko honi betaurreko berdinekin, baina balantza desorekan dagoela uste dut denok esango dugula edo denok ulertuko dugula. Eta balantza hau, orekan fizikaren legei jarraituta orekan jartzeko, bi erremedio bakarri daude. Edo alde batetik pisua arindu, edo bestetik kontrapisua jarri. Eta bestela esan da, hauxe da esan nahi nuena, ezta? Erdal medioen presentzia eta funtzioa gutxitu, edo euskal medioenak indartu, edo biak batera. Hau oso simplea eta oso soila da esaten, baina oso zaila izango da bideratzen. Eta zer ibilbide egin beharko litzateke orekara hurbildu eta egonkortzeko, nik honela irudikatzen dut. Halako zerbait. Berriz jarriko dizuet. Euskal edabideen gainean estrategia indartzailea behar ditugu, horren funtzioak eta betekizunak indartuko badira. Baina era berean, segurazki, erdal edabideak eta edabide elebidunak egiten ditu dauzkagun beste aldean, gure ganantz ekarri beharko ditugu. Eta hori fasetan egin beharko da. Euskal edabideak indartu ala, besteak ere gure gana hurbiltzen ditugula. Beti ere estrategia indartzaile baten pean. Panorama honekin, etorkizun ez oso luzera begira jarri beharra daukagu. Alegia, estrategia bat pentsatzen, programa bat adostu eta antolatzen, koordinatuta lan egiten, eta jarraitutasunez gainera bidea luzea izango da jakinda. Eta herriaren kohesioa eta denen integrazioa bilatuta. Beraz, Euskal edabideak indartzeko apustu politikoak egin behar dira. Gure egoera hau estaturik izan ez izanaren ondorio da, baina ez dugu bihar ere eukiko estaturik, eta bien bitartean lan egitea tokatzen zaigu. Dakigun eta daukagun guztiarekin, ez baita gutxi, nahiz eta batzuetan norbaitek edo batzuek kontrakoa sinetzarazi. Euskarari zeleku eskaini nahi zaion edabideetan eta gizartean oroar horrek emango digu neurria. Etorkizuneko zelako herria gura dugun definitutakoan, orduan izango gara benetan gai euskara oztopo ala aukera izango den esateko. Bien bitartean, nik honela formulatuko nuke galdera. Zein lekutan kokatu nahi dugu euskara munduko hizkuntzen artean. Horren arabera indartuko edo ahulduko ditugu euskal edabideak ere. Katalanek beren komunikazio espazioa imaginatu zutenean, katalanaren zentraltasuna espaian jarri gabe planteatu zuten. Guk ere, hainbesteko ausardiaz planteatu beharko genuke, gure espazio komunikatiboa euskara ardatz jarrita. Euskal komunikazio espazioa, Euskal komunikazio espazioa definitu gabe eta ia eratzen hasi gabe gaudelarik, nire ustez, akatsa litzateke gaur egun komunikazio espazio erdaldunean, ez dakit nola esan hau, hola kakotxa hartian hartu. Espazio horretan, euskarak zelleku eta funtzio bete behar duen ebasten saiatzea. Aurrerago, akaso, eta egin beharko da gainera.
Baina lehentasuna euskal espazio komunikatibo sendoan, erreferentziala eraiki behar dugu. Hor dago gure egitekoa. Ez bakarrik espazio komunikatiboa hola edabideekin egin eta kito, baizik eta edabideen, hezkuntzaren, kalearen, euskal literatur eta kultur sistema guztiak bat etorrita. Eginkizun hori atzeratzea beste aukera galdu bat izango da. Eta hau luze zabal jorratzekoa da. Eragile askoren parte hartzea izan beharko du, eta nik uste dut hemendik aurrera, nik ondarra altxo bat besterik ez dudala jarri, eta urrengo etorriko diren saioetarako eta maiinguruetarako izpidea jarri baino besterik ez dudala egin. Eskerrik asko bea, osatu duzun kokatze ponentzia mamitsuaren gatik, orain guri dagokigu gaiari heltzea, Euskarak Euskal Esparru komunikatiboan duen tokiari buruz edo izan beharko lukeen tokiari buruz aritzea, eta horretarako ikusten duzuenez luxuzko maila daukagu, esango nuke maila honek akats bakarra duela, eta akats hori da ikusten duzuenez guztiak gizonezkoak direla, eta horrek erakusten du oraindik ere Euskal Esparru komunikatiboa maskulinoa dela, edo nahiko maskulinoa edo behintzat edabideek bidaltzen dituzten ordezkariak gehien bat gizona direla. Badaukagu hor beste gai bat aurrerantzean ere lantzeko, beste jardunaldi batzuetan nahi bada, baina edonola ere seguru nago gaur osatu dugun mahai honekin baterako direla beak mahai gainean jarritako gai importanteak eta beste batzuk ere. Orduan, gehiago luzatu gabe utzi da zuen maila aurkezten, nire ezkerretik hasita lehenengoa Martxelo Otamendi Egiguren da, ezagutuko duzue, bera Euskaldunon egunkariko zuzendari izandakoa da, itxi ziguten arte eta gaur egun Berria egunkariko zuzendaria. Bere alboan, Jon Barriola Ayerdi, bera Notizias taldetik datorkigu eta Nafarroako zuzendaria da. Arratsaldeon, bioi. Eta bere alboan, Aritz Agirre eskribano, Aritz Agirre EITB taldetik dator, bera Euskadi Irratiko informatibo burua da. Arratsaldeon zuri ere. Eta nire eskuman, Jesus Murua Gorostidi, bera Tolosaldeko Ataritik dator, bertako koordinatzaile eta kudeatzailea da. Kaixo, Jesus, zuri ere. Gero, bere alboan, daukagu Alberto Barandiaran Amillano, bera da Ekimen Edabideen Elkarteko zuzendaria, kaixo, Alberto, arratsaldeon, eta hau da gaurko osatu dugun boskotea. Orduan, hasi baino lehen jarriko dizuet etxeko lan txiki bat bukaerarako, guztiak zarete kazetariak, eta eskatuko dizuet, bai Bea Zabalondok osatu duen ponentziarekin, baita goizean entzundakoekin, ze goizean ere gaiari aipamen desente egin zaizkio, eta baita gure solasaldian entzundakoekin ere, bukaerarako titular bat pentsatzeko. Eta eskatuko dizuet titular hori saioari nolabait bukaera emateko. Ados, orduan, horrek ez du esan nahi adi egon behar ez duzuenik, noski, baina bai mesedez titularra pentsatu. Eta hasteko proposatu nahi dizuet kontatzeko zuen edabideetan, ze oso komunikabide ezberdinetatik zatozte, zein den gaur egun aurrera eramaten den hizkuntza politika batetik, agian batzuek luzeago azaldu beharko duzue, beste batzuek laburrago azalduko duzue, eta gero bestetik Euskal Herrian edo zuen eragin eremuan hizkuntzen botere orekak edo desorekak zein eragin daukan zuen eguneroko jardunean. Orduan, ondo iruditzen bazaizue, Martxelo zuzua hasita, bai eskatuko dizuet mesedez erantzun motzak emateko, ze denbora aldetik ez du xamar gabiltza. Arratsaldeon, eskerrik asko Ezkerra Berri Fundazioari gonbiapenengatik eta Estitxuri koordinazioarengatik. Nik esango ditu danetako batzuk lehenautik Beatriz Zabalondok esan ditu bere ponentzia markoan,
azkar erantzuteko gu biztanda euskaraz egiten dugu lan, gure produkzio guztia euskaraz egiten dugu, kendutan gari baten egunkarian inglesezko edizio bat egiten genuen, baina ezala euskaraz egiten dugu, hainbat euskarritan, gaur egun euskarri zentraletako bat papera da eta gero ez euskarri elektronikoetan, eta etxe barruko uste hori ere galdetzen dela, etxe barruko harreman guztia euskaraz egiten da gurean. Gurean paper, barne paperak eta bilerak eta txostenak eta txosten finantzieroak eta bestelako euskaraz egiten direz. Gupi hizkuntza handien artean gaude, euskaldunok, batzutan gauza jakinak izango ditut, bai frantsesa eta bai gaztelera, eta horrek askotan behartzen gaitu informazio uholdea eta holde guztia datorrelako guztiaz, baina zati handi batean datorrelako bizkuntzaetako batean, egoaldean gauden ezkero gu zentratuta esate egoaldean zentratuak gure zean nagusia, redakzio nagusia handainen daulako gazteleraz datorkigu eta Baionako delegazioan daudenei hori frantsesez datorkie, horrek behartzen gaitu askotan itzulpenak egitera, ez gara bakarrik kazetari, bagara ere berehalako edo ordu pareatako tartarekin itzultzaileek ere bagara, horrek askotan behartzen ditu, eta Beatrizek askoak hortaz, batzutan itzulpen bihurritu egitera, eta gazteleraz edo frantsesko klitxetan pentsatuta dauden adierazpenak, esaldiak edo ateraldik guk azkar euskarara basabar dugu, askotan tokatzen zaigu horren eraginez hizkuntza bera ere ez dakit bersortzea den, baina akademi batek daukan patxararekin eta daukan denborarekin, eta ez da, ala izan behar du baina, ez da baiderako daukan horren faltan, guk izango hori, guk gauko zortzitan eraki behar du konzeptu hau nola jartzen den. Bueno, batzutan denbora gehiago izaten da, batzutan denbora gutxiago. Beraz, alde batetik hori. Eta gero bestaldetik, gazteleraz eta frantsesez datorlako uholde nagusi hori, erreferentzialtasunak ere hizkuntza horietako nazioi dagoki. Gure herrian gertatzen da, askotan, hizkuntza aldatzen dugunean, nazioa eta herri aldatzen dugula. Beti jarri da adibide tipikoa, Clinton Madridera ator, Clinton Madridera doa. Segun zesaten duzun, herri baten zaude, edo beste herri baten zaude. Zentralidadea, referentzialtasun zentral hori batean dago edo estean. Bueno, horrek ere behartzen gaitu beti etengabe egotera erne eta eukitzea beti 6. o 7. doai bat, zentzu bat filtratzeko hizkuntzarekin batera, gaztelerakin batera, frantsesarekin batera datorren herri konzeptu hori ere filtratzeko. Bueno, Beatriz Abalondo jarri du gobernuaren adibidea edo de Andres izendatu zuteneko hori ez. Horlako dauzkagu egunero. Bueno, hori lortzen da, jendearekin egonda, jendearekin itzen da, jendeari ikus arrazita edo jendearekin konpartituta, zeintzu diren pixkat gure kriterio erreferentzial horiek, ez? Guk ezin dugu letrero luminosoa jarri relazioaren sarreran Clinton Madridera doa, Clinton ez dator Madridera, Clinton Madridera, hori batzutan zorionez ez duguan kasartzen, eta kasartzen duguna azertu egiten da, eta induenarekin baitziten da, eta komentatzen da, zen den gure kriterio nausiaz. Gizarte eragileak erdalduna dira, eta normalen referentzialtasun erdalduna aukate, eta haiek esantakoa ere berinterpretatu inparzaten dugu eskotan. Erdalarekin batera, eta haiek eukizaketen, adirazten digute mentaleekin batera, askotan gure referentzialtasuneraz hurbilduko diren, moldatuko diren aldaketak interpretazioak berritugu, ez bakarriz esan du, baiz eta ze esana izan duenean, esaten duenean en el País Vasco, bueno, segun zeinek esaten du, bakiuk bai dela esaten, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba batura hori Suarezek Komunidade Autónoma Vasca izendatu norta zaidela, País Vasco esatutena, besatzutan nahi dire esaten igualdeko lo probetzik, igual 7 probetzik dira, bueno, segun zeinek esaten duen País Vasco, segun zeinek esaten duen Euskadi, baskotan pensatu behar dugu dira bakarrik iruponentzikin, baina iparraldeko bat esaten modu Euskadi igual lehen gari baten gehiago erabiltzen zuten igual ari da Euskal Herri osoarekin, bueno, batzutan ere lizentzia batzuk hartu beretugu, pentsatzeko ze esan naizun, eta gure irakurleari holako testo esplikatu jarri bai, adierazteko ze esan nahi duen, Andresek País Basko esaten duenean, eta ze esaten duen Iñaki Irazalbeitia Euskara zaitenean, gaztelera zaitenean País Basko esaten duenean, ez? Ibeli bartzatuko? Bai, hastia eukiko dugu gai hau hiltzeko gero ere. Bueno, hastia igualez, baina gala esan behar dizut mosteko behintzat. Banen bani aurreneko hori netzako zela azkarriteko eta hori.
Bueno, azkar joango naiz. Urte askotan Euskal berri agentzia aldarrikatu dugu eta ematen du orain internet daunetik eta Euskarri teknologikoa daudenetik, teknologi berdenetik ez duela aldarrikatzen, baina hizkuntza handiek segitzen dute Euskarri teknologikoetan eta zeutzete albiste agentziak egutzen. Euskarazko albiste agentzia bat, ezakit gero posible den ez den, edo nola liteken, baina uste asko launtuko liguke jatorretik datozen elementu guzti horiek baletoz euskal ikuspegi batetik edo nazio ikuspegi batetik egin da ez. Barkatu Matxero, bizkoat, denbora gehiago behar baldin baduzu, nik nire kuota bat utziko dizut. Ez, kitxo, venga, segi. Ez, bukatzeko nekoan azkerreko puntuar. Egiten, esan dizute. Ez, bakar, eta bestatzen, Beatrizek esan du, referentzialtasunak gazteleraz balin badira, euskarazko komunikabideen referentzialtasunaren kalterako dira. Adierazpen publiko gehien, egiten molima gaztelera, zeo frantxez ez ziten dira, referentzialtasuna hizkuntza horrek hartzen du, hizkuntza horrek irudikatzen duen hartzen du, medio horretan diarduten, hizkuntza horretan diarduten medio hartzen dute, eta gauza jende ardaldunak, gure herrien nagusi denak, medio ardaldunak hartzen ditu normalean mezu garrantzitsuak eta referentzialak emateko. Horrek bazterrera hautzen ditu askotan bat denetan ez, gero eta gutxiago zorionez, euskal medioak eta horrekin erin behar dugu borroka bizkan. Baion, heldu jozu mesedez kontatu guzu notiziaz taldean zein hizkuntza politika jarraitzen duzuen, motz eta gero heldu jozu gaiari hizkuntzen arteko botere desoreka horri. Bai, bueno, a ber, lehen zuk aipatu dituzun gauze batzuk pixua zuzentzeko, ni naiz hemen kazetari ez naizen bakarra, orduan gero titelu egiteko eskatuko dizuet horren zorrotzak ez izatea neurtzekoan. Gure hizkuntza politika, bueno, hemen gu maila hontan behintzat gugora gaztelaniazko hedabide bakarra, eta euskararen presentzia gure hedabideetan, eta nik gehien bat ezagutzen dudana Nafarrokoa denez, Nafarrokoaz hitz eginen dut. Guk euskara ikusten dugu gure ondare, Nafarroko ondare bezala babestu beharra dagona, gure inkizuna ez da euskara bultzatzea, baizik eta guk nahikoa daukagu gutxienez euskara babestekoa. Eta euskara babesteko lan horretan, gure hizkuntza politika oso mugatua da, gehien bat. Euskaraz publikatzen ditugun berriak izaten die euskara berakin zer ikusi dauzkenak, adibidez, bertsolari txapelketako informazioa beti euskaraz egiten dugu noski, edo euskaraz egiten dien konzertuak, eta horrek eramaten du euskara eta kultura, normalen kulturari lotutako informazioak egiten ditugula euskaraz, gehien bat. Eta baita ere beste informazio mota batzutan baita ere euskaraz egiten ditugu adibidez euskaraz gehiago hitz egiten den tokitako berriak. Adibidez, Malreka, Baztan, Leitzaldea, Sakana, inguru hortakoak, ez da. Herriberako berriak euskaraz publikatzea gure kasuan ez luke zentzu handirik izanen. Orduan, desoreka horrek sortzen dituen arazoak, ez digu egia esan, ez digu arazo gehiagiri sortzen. Batez ere, euskaraz publikatzen ditugun berri horiek nahiko euskararen presentzia gure medioetan nahiko mugatua delako, ez da. Hemen, bai, ni badakite bai Gipuzkoan ez horren beste Araban eta bai eta deian ere, hor bai sortzen direla zenbait eztabaida bakoitzek berea publikatu nahi duelako, eta hor ez dakit beste egunkarietan, baina gure egunkarietan behintzat beti izaten da publikatu daiteken baino berri askoz gehiago, eta orduan subasta egizeko izaten da egunero, ez? Eta hor bai izan daitekela nolabaiteko eguneko tokien tokiko arazoak izan daitezkela, baina bueno, ez da funtsezkoa. Eta Martxelok esaten zuen horreri helduta, gauzari edo gizakiri edo nola deitu,
guk hori erdaraz ere badaukagu. Problema hori askotan sortzen zaigu ez. Gure kazetari gutxienez batez ere kazetari berriak eta kazetari berri 10-9 gaztelania hutsez idazten dutelako eta euskaraz ez dakitelako, hango eskolatatik ateratzen dilako. Oso importantea da guretzat adibidez, Laporten adibide hartuta, atletikoko jokalaria ez da jokalari frantsesa, baizik eta jokalari euskalduna da ez, guretzat. Baina naiz eta erdaraz idatzi. Eta hor bai izaten ditugula olako gauzekin, eta edo izenakin, tokien izenakin, eta euskaraz idatzi edo ez idatzi, naiz eta gaztelania zare garen tokian izenak eta euskaldunak dienak euskaraz idaztea gustatzen zaigu nahi izaten dugu, ezta. Orduan, bueno, nik igual honetatik hasi beharun eskerrak ematen dizuet baitare, honea maio ingurontara gonbidatzeagatik, baino pixko-pixkoat ikusten dut gure burua igual tokizkanpo gainako bide guzik euskara hutsezkoak dielako, ezta. Badakit beti gehiago egin ditekela, hori dudik gabe, guk ere badakigu. Zergatik ez dugu gehiago egiten? Pues gehiago ez dugu egiten gure egunkaria edo gure enpresa edo gure enpresa taldea, enpresa pribatua izanik eta inongo laguntzari jasotzen ez duenik, guk errentagarritasuna bilatu behar dugu. Nahi eta nahi ez bizi dira guteko, ezta? Eta badakigu gure publikoa zein den edo zein nahi dugun izatea eta gure publiko hori zuzentzen gara ala beharrez. Hoxe da. Iritsiko da. Bestela oiuka jarrungo naz? Jarri hemen, zer hemen. Bueno, badakizu EITB komunikabide elebiduna dela, ETBek bere bi kanaletan plangintzak, planifikazioak, kazetaritza lanak elebitasunean egiten ditu, eta talde bakarra dauka bi kateetarako, batez ere albistegietan. Irratian badaukagu egitura berritzaileago bat, berez orain gutxi arte, erredakzioaren egitura kazetaritza eskola eta kultura, Euskadi Irratiak eta Radio Euskadik bakoitzak bereak zituen. 30 urtean talde berean egon arren elkarrekin ez zegoen koordinazio handirik, eta esan dezakegu bi erredakzio, bi eskola ezberdin izan direla, eta aurreko legealdiaren hasieran zuzendaritzan eman zen aldaketa bat, eta horren ondorioz jarraitzen du izaten, guk jarraitzen dugu erdi mailako zuzendariak garenok albistegi burua, programa burua, emisio burua, bakoitzak bereak ditu, beraz guk euskeraz egiten dugu lan, Radio Euskadik erderaz, eta hortikan gora, bai zuzendari ordea, eta orain emisio teknika zuzendaria irrati guztietarako dago. Beraz, esan dezakegu goiko erpinean bi hizkuntzatan aritzen den irratitako koordinatzaileak direla, baina gero bakoitzak, irrati bakoitzak badu bere zuzendaritza, ez? Eta gero hizkuntzaren aldetik, Euskadi Irratian guk euskeraz egiten dugu, dakizuenez, eta erredakzio barruan ere bai, guk euskeraz lan egiten dugu, inprimakiak, lanak, denak euskeraz izaten dira, gu baina baritu dugula koordinazioaren ondoren, eta gero eta koordinazioa handiagoa dagoen honetan, tolerantzia zero bat edo jarrera bat eduki behar dugu mantendu daen inprimakietan eta euskerazko barne hizkuntza, ez? Baina oraingoz hori betetzen ari da. Hori da gure komunikazio sistema, nik gogora ekarren nuen pasarte bat, pixka bat botere, hizkuntza botereak eta euskeraz lan egiteak ekartzen dituen desoreka kontuan hartzeko, eta batez ere Euskal Esparru komunikatiboari begira. Nik gogoratzen naiz, aurreko legealdia hasi zenean, legebiltzarrera joan ginen, eta hor bilera ezberdinak izan genituen talde politiko ezberdinekin, eta ordezkari politiko ezagun batek esan zidan, iruditzen zitzaiola, kariño guztiz esan zidan, Euskadi Irratia exotikoa ginela.
Eta orduan nik neure burua irudikatu nuen papagaio berde baten moduan, eta ni zergatik naiz exotikoa besteen ondoan, ez? Eta galdetu nionean, zergatik definitzen zuen exotiko bezala esan zuen, batzutan egiten genitulako galdera exotikoak. Eta hori kariño guztiz esan da, Gero, pentsatzen konturatu nintzen berez zer zen berak esan nahi zuena. Eta zen, askotan, guretzat euskarazko esparru komunikatiboan interes nagusiko gaiak direnak, beste batzuentzat, eta ordezkari politiko importante diren batzuentzat, gai exotikoak direla, ez? Orduan, horrek eman zian zer pentsatua, baina aldi berean, nik ere ukidut, neure burua sentitu izan dut exotiko eskolako patioan, kuadrillan eta bar, gure eguneko titularrak ez ditudanean ikusi beraien solasaldiko gai nagusi bezala, ez? Adibidez, Barcenasen deklarazioaren 4. saioan, txikikerierik handiena ere entzun nuen patioan eta guk horrekin ez genuen egin titularra. Edo berogailuen kontadoreak jarri bertzituztenean modu individualean, hor sekulako polemika sortu zen, gunaiko euskaldunak gara gure etxe inguruan, eta hori etzen izan egun horretan gure titularra, ez? Edo beste adibide bat izan zen, pentsionistek botikak ordaindu behar zutenean, edo iragarpen hori egintzenean, ez? Eta horrek ere, sentiarazi ninduen neure burua, exotiko bezala nire inguruan, eta horrek ere eman zian zer pentsatu, ez? Zer esan nahi dudan horrekin? Euskarazko esparru komunikatiboan askotan bagaudela bi ahobiko ezpata baten aurrean, ez? Eta orduan horrek eskatzen duela aldebiko lan bat, ez? Batetik, gure esparru komunikatiboan referente dena gizarte osora helarazi eta referente bilakaarazi, baina bestetikan ere bai, herritarren premiak, interesak eta bar gurean bildu. Eta askotan, batean erren gelditzen gara, eta bestetan ere bai, ez? Orduan nik uste dut erronka nahikoa zaila dela. Ze adibidez uste dut, gero gogoratu nintzen, politikari horrek egiten zuen referentzia guk galdetu geniolako elkarrizketa batean, zer iruditzen zitzaion udalek euskaraz zerbitzua ematea, ez? Eta hori zen Carlos Urquijoren elegite famatuekin eta bar. Eta ez zitzaion iruditu momentu horretan agenda komunikatiboko arazo nagusi bat. Ez zuen bizi gai printzipal bat bezala, eta guk hala geneukan. Baina kontrako adibide batzuk ere, esan dizudana, eskolako patioan ere ikusi dut. Orduan, iruditzen gure euskarazko esparru komunikatiboan eragile izan behar dugula, baina aldi berean ezin dugu ahaztu, herritarren interesak eta beharrak batzutan beste batzu direla eta hortara egokitu beharra daukagula. Orduan, eskizofrenia txiki da bat da, lan eskatzen duena izan nahi baldin badugu referente. Hor, nik 6 puntu izaten ditugu kontuan Euskadi Irratian, gero batzutan betetzen ditugu, beste batzutan ez, bizitzan gertatzen den bezala. Baina, eraginkor erreferente izateko eta gu euskaraz ari garela kontuan hartuta, eta hortaz beste batzuk eragiteko aukera handiagoa daukatela kontuan hartuta, guk batez ere nabarmentzen duguna da, saiatu produktu eta profesionala egiten jende erakarriko duena. Eta uste dut denok kontuan daukagula edabide guztiok. Gero gizartearen beharretara egokitu, ez bakarrik guk betidanik izan dugun agenda komunikatibo batera, badago batetik agenda komunikatibo mediatiko bat eta beste agenda komunikatibo real bat, eta hori saiatu behar gara distantziak laburtzen. Ezin ditu gure emankizunak esnob eta elitista bihurtu, ematen du euskaraz ari garenok izan behar dugula jasoak eta ezin ditugula ganberradak sartu eta Miley Cyrusen azken bideoa eman eta bar, ez? Eta hor, nik nabaritu dut urteen poderio zaldaketa bat, baina bai hasieratik presio bat. Eta gero, gure gana mundua interpretatzeko eta ezagutzeko hurbiltzen den ezin dugu penalizatu euskalduna izateagatik. Beraz, beste hizkuntzatan ere jasotzen dugun materiala, akaso modu landuago batean neurtuan, baina eman behar diogu. Eta gero bukatzeko esan nahi nuen, aliantza gure artean oso importanteak direla, eta elkarri elikatu beharko genukela gehiago, elkarri mindu baino, ze oso komunidade txikia gara, eta komunidade txikietan bizilagunak asko mintzen dira, elkarren artean esestraka ibiltzen direnean, eta gero nik eskatuko nieke eragilei eta politikoei eta agentei eta euskarazko komunikazioan ari direnean, euskaraz adierazpenak eta egite dituztenean, hizkuntz politiko komunikatibo garbi bat. Hobestu dezatela euskara eta kaso diskriminazio positibo bat egitea. Bestela ibili behar dugu, mohikanoak bezala erdera hutsen egindako agerraldietan euskarazko korteak hartzen ematen du batzutan favore eske gabiltzala, ez? Limosna eske ari gara eta gure lana egiten ari gara. Nik hortan labur bilduko nuke.
Bai, Jesus, zuk tokiko hedabide baten ikuspegitik nola ikusten duzu gaia? Bueno, arratsaldeon. Denen eskerrak ematen dituzte, nik ez dakit dudan hau, ni horre egoteko nintzen. Baina, hainbat gauzagatik, eta uste nulako tokikoek behartutela presentzia maila hontan. Eta gainerako hitzeko jardunaldietan, hori neure den berreiz izait, Josu gindun banaketan, nazionalak eta autonomiko regionalak eta abar, tokikoen presentzia egetzan, eta nik uste dut, bakarka ez, baina daukagun egun dura dalata, hartzale asko ditugula eta badeula gure eragina. Bati bat, euskeraz egiten dien medio dagokionez. Hori batetik. Bestetik, pixka bat, ni Tolosa Legoatariaren ator da, Tolosa Legoatariaren izenean itzengo dut, badia hemen beste tokiko komunikabide dago jendea, eta barka dezatela zehozertan ez banator bat behaien ikuspegikin, baina, neurea botatzea daukatzen zait. Tolosaldea da, 28 herriko eskualde bat, oso euskalduna, nik uste dan, 44.000 biztanle balin baia, 100ko oso handi batek, edo badaki, irakurtzeko gai da, eta gutxinez ulertu egiten du. Orduan poderearen historia hortan, posizio oso honean gaude zentzu hortan. Eta ala sinisten dugu, importantea bai da sinistea. Horregatik, guk gure sorreran hori esplikatu beharko da, ez? Tolosa Legoataria osatzen dugu garai bateko Tolosaldea eta Leitzaldeko hitza egunkaria, Galtza Handi astekaria, amabostekaria, eta Txolarra irratia, eskualde hortan zegoen irrati txiki bat. Egintzan prozeso bat, nun nahi izan duzan, eskualde hortan konkurritzen dugun medio guztik bateratzea, eta lortu zen 3 horiek elkartzea. Ezan lortu dauztasunik, 28 kanala integratzeko, eta ez da ere aiurri, beste amabostekari bat. Azetazio handu diaguna, bati bat bilagona eta hango zonalde batean. Horren ikuste dezue, eskualdetik ez oso populatua, bai oso sakabanatua, 28 herri, horrek zailtasunak sortzen ditu banaketak eta galestia da, zentzu hortan. Hala ere ez gea doako medio bat, etxean jaso nahi duna gure egunkaria edo gure astekariak urteko arpidetza bat ordein behar du, iruditzen zaigulako gainerako politikak nola baita debaluatu itxegutela gure jarduna, eta balio bat eman martzeiola gure jardunari. Hori esan da, eta galderari zuzen junda, gure proiektuaren sarreran esaten da, hizkuntza normalizazioan eta erabileran eragin behar dugula, hori dela gure helburu nagusia. Orduan ez dut uste askoz esplikazio gehiago behar dunik. Guk publikatzen dugu, barne lan guztie euskaraz egiten dugu, eta gure mediotan atera nahi duen edonork, euskaraz hitzein behar du, euskaraz inbarritu bera aurkezpenak, zebestela ez dauka irterarik. Eta hori esaten dugu, lasaitasun edarrean, eta gainaz, lehen aipatu duen, podere kondizio hortatik, ez? Ez dugu sentitzen gure lanean egunerokon erderaren presio hori. Elitekena da, beste albiste batu sortzea, guk ezin ditugunak sartu, baina ez dugu gehi sorte, ez dugu erain handirik sorte. Beste gauza gure gain hartuta daukaguna da, abia puntu hortatik, erreferenteak izan behar degula, eskualdean, multimedia funtzionamentu izan behar degula, 3 urte eskaseko historia badaukagu, Ataria bezala, noski, ez ginen utxetik azten, baina, esan dezagu, referentzialtasun hori lortzen ari gehala, zesan baitu, zehontze irakurketa kaso egiten diegun, zenbaki da beste, baina gu pesatzen dugu, eta nahiko zenbaki reala, 12.000 personak irakurte ditula gure, o begiratzen ditula behintzat, gure periodikoak eta astekariak. Gu irratia txikia da, egizan,
logure pixak ematen digu, ez? Gauen lo asko kentzei gulako batzuta, baina aida pixa ezagutza ematen, eta, interneten, nik uste nahiko datuak konparazioan, dauzkagun oski katalan dauzkia milioikadako horiek, baina, gure eskualde txikia da izanik, audientzi politia dauzkagu. 3.000 bisita egunean, gutxera bera, eta 1.000 bat, eta ezki, ez, gure eskualde txiki bateako. Bukatingoet. Aintzen ez bukatzeko. Bai, Alberto, agian zuk heldu zuzenean hizkuntzen botere kontuari, eta ja eztabaidan sartuko gara, eta botako dizuet zuzenean galdera, zuen artean solasaldia osatu ezazuen. Ondo iruditzen bazaizuez, ordu laurden eskaz geratzen zaigu. Bueno, arratsaldeon, hemen ikusten dudanean Euskal Espazio Komunikatiboa erronka eta aukera batzutan nahazten zaizkititzak da ez da egiten zotu dudan irakurtzen Euskara Espazio Komunikatiboan arazoa eta edo aukera. Zote dagoen olako zerbait horren atzian, edo bintzat nipiskat olako zerbait irudikatzen dut. Estitxuk botatako galdera batzen zer eginkizun du euskerak herri honen eraikuntzan, ez da? Ez dakit zer galdetzen digun, estitxuk zer eginkizun duen euskerak edo zer eginkizun duen edabidek, euskal edabidek. Euskera idagokionez, nik uste dut hor eztabaida bizantino xamarra eduki dezakegula, aldiro errepikatzen dana eta oraindik soluzionatuta ez dakaguna. Eta da euskararen bidez egin behar dugun herria, edo estatua, nahi duzuen bezala jarri, edo estatua, edo herria, egin behar dugun, lortu behar dugun euskara presentzia duina izateko, ez da? Ustut, eztabaida hori ziklikoa dela, sakonekoa, eta ustut ez dugula soluzionatzen. Ez dakit soluziori dakan, baina bakit hemen gauden artean ere seguramente ez ginela ados jarriko hortan. Euskal edabidek zer paper duten arlo hortan aldiz, nik uste dute denok bat gatozela, zeregin handia dutela, edabidek dakigulako, eta goizian ere komentatu da, edabidek egiten dute, marrazten dute herria, bizibilizatzen dute, harremanetan jartzen dituzte hiztunak, eta alde hortatik duela 30 urte esaten balin bazen telebistan sartu gabe euskerak ez zula iraungo, hor sartuta ere zalantzak, baina hor sartu gabe zula iraungo, uste dut gaur egun esan daitekela, edabidetan sartu gabe eta edabidetan presentzia handia eta indartsu izan gabe, euskerak ere ez dula etorkizunik izango. Hor sartuta behar bada ere ez, baina hor gabe seguro, ez da. Ni elkarte bateko kidea naiz, ez naiz hemengo guztia bezala edabide baten ordezkaria, eta gure elkartean euskera hutsean ari diren edabideak daude. Irratiak, telebista, prensa eta internetekoak. Euskara zaitzen diren iaia guztiak. Eta beraz, gure oreka, desoreka hori hizkuntzen arteko gurean da desoreka. Etengabeko desoreka. Gure mundua dena da, eta mundu guztiak dira ikaragarri handiak bere horretan, baina ondoan dakan munduarekiko txikia da. Oso ondo dakitelako gehienetan ondoko hizkuntza, bai gaztelera, bai euskera, edo bai frantsesa, eta eskaintza handia dute. Orduan ez dute bakarrik haien artean lehiatu behar dute askoz ere edabide handiagoekin. Baina nik uste dut benetan desoreka horren kontra ahalegin kolektibo ikaragarri handia egin dutela o badela euskal edabideen sektorea, alduntze bat nahi bada esan, espazioak konkistatzeko. Telebista izan zen lehen da bizi, instituzionalarekin, aldizkari batzuk bazeuden lehenago, gero etorri zen prensa lokala, gero etorri zen egunkaria, etorri ziren aldizkari tematikoak, eta izan da etengabeko espazio konkistatze bat.
Horren alde horretatik, desoreka horren etengabeko borroka bat izan da, eta nik uste dut hori azpimarratu behar dela, eta balore positiboetan jarri behar dela. Izan da balore berritzaile bat ere bai, Martxelok zerbait esan du horri buruz, euskera hizkuntza bezala hedabideetan berritu da, sortan bakarri, baina hedabide sekulako lan egin dute hizkuntza berritzeko, beraz berritzaileak izan dira. Hizkuntza batzutan zurruna hainbat esparrutan malgutu indute, askatu indute eta espazio berria sortu dituzte. Orduan, herriaren eraikuntzan etengabeko eta ezinbesteko garrantzia dute. Eta izan dute eta izango dute. Goizian nazionalak eta pixkata aipatu da, nahi kosta egiten zait nazionalen artean sartzea, eta bakite honek ez da bai da arako asko ematen duela, baina hizkuntza, euskera, ardatza ez dakan, edo behintzat duintasun nahikoa ematen ez dioten edabideak sartzea. Nik uste dute deitu daitezkela beste modu askota, eta nik Jesusekin bat nator, tokiko edabidek ere neurri hortan nazionalak ere konsideratzen ditut, ez? Ari direlako behaien esparruan, herria irudikatzen modu batez euskararen bidez, eta ari direlako, irudikatzen herri bat, ez da. Orduan, bukatzeagatik pixkat ikusten ditut adibidez inguruan hitziten duenean espazio komunikatiboaz eta hori, eta nik ulertzen dute goizean ere goizeko mai inguruan oso zaila egiten zitzaien bertako ere bai espazio komunikatibo bati buruz hitz egitea, oso referentzia diferentea dituzten edabide asko daudelako, baina euskarazko edabideen artean eta euskararen inguruan bizi diren edabideekin ni bai ikusten dut behintzat espazio komunikatibo bat egin beharrekoa, beak esan duen bezala, eta laguntzeko aukerak ikusten ditut alde horretatik, euskara ardatza duten artean eta behintzat euskara iruditasun nahikoa eman nahi dioten artean. Helduko diote oraintxe Albertok aipatu duen kontu bati eta eskatuko dizuet zuen arteko solasaldia egiteko. Zein izan behar da apostua? Euskarak hartzea erdal eremuan nolabaiteko tokia eta esparru horietan sartzea, edo euskarazko euskal esparru eta euskarazko esparru komunikatibo propioa indartzea. Beak nolabait bere ponentzian galdera hori bota du, orduan nahi dut zuen artean honi buruz pixkat solastea. Nahi duenak. Nik uste dut biak inberdila. Gaude zenbat katalanizun zeuden Franko hiltzenean? Ze porcentaje? 70%? Menos. Bai, baina gehiengoa ziren. 75 gehiengoa zen. Oso zaila da hizkuntz bat errekuperatzea 28-30 daukazunean. Oso zaila da hizkuntz instituzio arrazkapena egitea prozesu azkar baten. Nik uste dut, parte negatiboa, mantxoagoaz kuantitatiboki, oso mantxo, hizkuntza errekuperazioan, eta 3 milioi gara. Orduan, 3 milioitara euskaldunen kopura hurbiltzen ez den neurrin, oso zaila daukagu, oso zaila daukagu. Zenbat geha, 8.000, 9.000? Esaten dugunak inkestatzen euskaraz badakigula eta euskaldunak garela. Baina zenbat gara gero benetan. Eunkani garaian, uste dut, siadeko gintzula zerreta bat, eta zertarren ondori izan zen, 10.000 euskaldunen inguruan pivotatzen zula, 10.000 lagunek eusten zioten euskarazko produktuen konsumori. 10.000 lagunek. Azkeneko 30 hauetan, desientea hunditu euskaldunen parkea. Zenbat dira horren? Zenbat gara? Eta uste datori siadeko berean zuen, uste berritu inberko litzakela, jakiteko benetan, gaur egun de facto, zenbat jendeari den euskaraz konsumitzen, batekin godu, Euskadi irratia entzungo dugunero, eta gero izango du jakinen arpidetza, eta joango da antzerka ikustea urtan bialdiz. Bestak ikusiko du urtan behin diten den film hori, gehi berria, gehi ez dakit zein godun, antzerka joango da. Besteak erosiko ditu ez dakit zen badizko euskarazkoak, 2 liburu eta daukat jakin arpidetza. Guzti horien konbinaketak ematen digu euskarazko produktuen konsumoa, baina jakin beharko nuke
nagusiki zenbaten, maiztasun txukun batekin zenbaten ingurun, zenbatek iten duen hori. Azitzen ari zego Euskaldunen parkea, baina ez da azitzen ari neurri berean euskarazko konsumoen, euskarazko produzioaren konsumoa. Daukeu gara baten dekalaz deitzen zen, orain gap deitzen dioten agaztek. Urruntzera izaigu Euskaldunen kopurua euskarazko konsumotik. Zenbat gara, 10.000 ez, 20.000, 30.000 lagun gara, herri honetan defekto euskarazko produktuaren konsumoa egiten dugunok. Hoi da parte negatiboa, parte eskorrena da, oso mantxogoaz kuantitiboki, baina oso azkargoaz kualitatiboki. Herri honetan euskarak azkeneko 40 urteetan eman duen aurrapen kualitatiboa, orain ematen dut Patxi Bazarrekan izela, ematen duen aurrapen kualitatiboa ikaragarria da. Katalanen ondoren, gu gara munduan dagoen estaturik gabeko hizkuntza eskaintza hundina dukana. Ez dago munduan beste hizkuntza bat, estatu hizkuntza ez dena, herri hortan edo estarri baten, Quebec da kaso falso bat, Quebecen frantsesa ez da hizkuntz minorizatua, frantses dunak izalitezke minorizatua, baina ez hizkuntza bera, zagartzu zu parabolika bat, internet, eta aukatzu frantzia eskintzen duguzia. Uste dut garela bigarrenak, Katalanen ondoren, ez dago estaturik gabeko hizkuntza bat, zuzenbidea, arkitektura eta ez daizen bat karrera euskaraz edo katalanez ikasiltezkena. Aimarrak eta ketxoak baino gehiago dira, baina ez daukate ez da urrutitik ere gurean daune eskaintza. Beraz, kuantitatiboki oso mantxo, kuantitatiboki oso mantxo eta kualitatiboki oso ondoaz. Euskarak izan du erguperazioa eta azkeneko 40 urte hauetan kualitatiboa ikaragarria. Gero batek izango dio meritu, emango dio meritu administrazioari, besteek euskaldun konzentziatuei, beste batzuek bien kombinazioari, baina gaur egun korresponsala dauzkagu zuek munduan zehar, eta besteak ere, eta horren dela zaitzen motorte hori, pentsa ezina zen. Eta dauzkagu genetistak, ez da gitzema genetista, mai inguru bat egiteko genetismoaren inguruan, edo ez da gitzere zientziaren inguruan. Zeuzetor elemento, gurean, edo bizkortzen dugu Euskaldunen prozesua, izan behar du, majoritariago eta sendoago, ez bakarrik jendeak esaten ikuskera zulertzen dut, eta Euskaldun pasiboa eta Euskaldun inkestak izentzeko erabiltzen konzeptu horiek, Euskaldun pasiboa da, eta horren Euskaldun pasiboakin, bai, Euskaldun pasiboa maiz baduzu ezarretzen, zeituko du beti pasiboa izaten. Eta gero eta Euskaldun gutxiago izango da, Euskaraz ezin dago lehizan, baina, hori elemento garrantzitsua, lehen behar duna da, bizkortu, abiaduran, edapenean eta sendotasunean, ez bakarrik inkestatarako, baizik eta gero jardunean, hori komplikatua da, eta lan handi eskatzen. Bueno, zer dago gure esku eta zertan behar dugu laguntza. Nik uste gure esku dagoela produktu interesgarri bat egitea eta kompetitibo izatea edo zeinekin. Euskal Irratia Zerrekin, Berria Diario Askokin, hori gure esku dago. Iruditzen zaite produktu aldetik, askotan, betiko biktimismotik eta alde egin behar duak. Dauzkagu zailtasun batzuk, dauzkagu ere beste aukera batzuk, gertutasuna, bestelako produktua lantzeko aukera, erreferentzialtasuna anbito batzutan, eta bar. Nik uste hala ere, edatzen ari dela gure bezero potentziala, eta guk ere edatu behar dugula gure edukia horraino. Uste dut, Euskarazko esparru komunikatiboaren barruan sartu behar ditugula gizarte osoari eragiten dizkiotenak eta ez bakarrik euskal hiztunei eragiten dizkiotenak. Erdaldunen komunitatean nagusi diren gaiak ere guk gurera ekarri behar ditugula eta iritzi horiek gurera ekarri behar ditugu eta gai horiek ere aipatu. Eta uste dut ari garela. Eta gero uste dut tresna erabilgarri izateko nazio eraikuntzan sinesten dutenetatik haratago baita bestelako iritzi, baina baita asolagabekeria politikoan bizi direnak ere kontuan hartu behar dugula. Osea, sarea pixka bat luzatu beharra daukagula, ze urte asko bizi izan dugu, normala den bezala bakarrik sektore batzuek kasu egiten zigutelako eta beste kulertzen ez gintuztelako, modu batean, eta uste dut orain badaukagula aukera zabaltzeko, eta nik ikusten dut Euskarazko edabideetan behintzat, ez dakizuek, baina zabaltzeko ahalegin hori eta bestelako gaiak, bestelako produktuak lantzeko hori. Zertan behar dugun laguntza, eta igual orain ja biktimista ere jarriko naiz, behar dugu eragiteko indarra. Eta hori, iruditzai guk bakarrik edo gugan sinisten dute bestelako eragilek eta lehenbiziko adierazpenak tarteka gurean egiten dituzte, eta benetako mezuak emateko gureak aukeratzen dituzte, eta bar,
hor nik uste dut, eragileen artean behar dugula laguntza, pres gaudelako, konpetizio horretan edozeinekin lehiatzeko, baita nazioartekoekin ere, ze hitz egiten da askotan euskarazko esparru komunikatiboa, euskal esparru komunikatiboa versus Espainiakoa, baina ez gara askotan bakarrik Espainiakoaren menpe, baita nazioarteko agentzia handiek markatzen diguten menpe, eta bar, ez? Nik uste hor ere, kazetaritzaren krisi batez hitz egin dezakegula, ez? Baina hortaz aparte nik uste askotan bai, iruditzen zait, pres gaudela eta behar dugula besteek ere guri indarra ematea eragiteko. Bai, Jon, lehen Albertok aurreratu du eta gian hortik diezaiokezu. Galdera zenea euskarak zein zentralitate eduki behar duen herri honen eraikuntzan eta galdera hori erantzunez komunikabidek zein eginkizun daukaten horretan. Notiziaz taldetik edo zuko egiten duzun hausnarketa zentzu honetan zein da? Bueno, gure euskara behar duen tokia, gure lehen esan dudan bezala, gure lehen biziko eginkizuna da gutxinez ez galtzea. Esan dizut, gu komunikazio talde bakara, komunikazio taldea lana eta komunikazioa eta guztia erderaz egiten duguna, baina euskara defendituz. Eta euskara defendituz esan nahi dutenen, o abestuz esaten dutenen, asko zerrexagoa da hau ikustea Nafarroan, hemen baino. Nafarroan egoera ez da hemen bezalakoa eta ez da izan. Oain gauzak aldatzen edie bizkika, baina Nafarroan izan dugun egoera azkeneko urtabetan izugarri latza izan du alde hortatik euskaren kontra, ez da. Eta ja, babesa matea, ez galtzea, babesa matea gutxinez ja, asko iduritzen zitzaigun. Zergatik, gure eginkizuna ez dagolako zuzenen lotua euskararen edapenari, baizik eta gure eginkizuna komunikazioa da, guk erdaraz egiten dugu komunikazioa, gaztelaniaz kasu honetan, baino bai daukagula gure zereginen artean oso garbi euskara ondare bezala geurea dela eta babestu egin behar dugula. Eta hori, nila bukatzeko igual titularra jarriko nuke, ez dakite oso titular alakoa den borobila den, baina ni gelditu naiz, izugarri gustatu zait, desoreka sortzen duen irudi hori nola orekatu, nola aipatu duen bere emanaldian, izugarri gustatu zait, eta oso ados nago horrekin. Oreka dezagun desoreka. Bai, Jesus edo Alberto, zerbait gehitzeko. Nik, esan nahi nuke, gu tokiko ez dakiz, lehen oso garbi zion, lehen komunikazio zanen paperekoa edo irrati zona mugatu batean, garbi zion, diferentziak eta ingurukoen artean gu tokiko ginean, da beste ziren, irrati o medio nazionalak, o medio provinzialak, o garbi zen, Diario Baskoko zundari esan du, behar tokiko diela, orduan, gu etxeko gola izango beha. Baina, bueno, guztatzen zait etxekoaren kontzeptua, guk gure izaeran, guk hartu ezken eginkizunetan da, beida, ez hitzak, eskualdeak kohesionatzea, euskara sustatzea, funtzia publikoa izatea, gertutasuna ematea, parte hartzailea izatea, eta igual ez dut sinistuko, baina denean saiatzea gu, bai, gure eskualdean parte hartzen dugu, eragileak etortzen dira gure planak alkarrekin egiten ditugun zen nolako difusio eman beha antolatzen gautu horiei, parte hartzailea geha, kohestio lan hori ere egiten saiatzen geha, kapatza geha eskualdeko eragile mordosa juntatu ekintza konkreto bat bultzatzeko guk difusio emango dioguna, hori egiten dugu, kapatza geha hortako ere, esan dut lehen euskara dela gure lehenengo helburua, dena egiten dugu euskaratik. Ez dakit oso zaila egiten zait diskusio maila honetan sartzen hain gauza gertuko izan da. Gertutasun horrek ere, txikia izan da, eta barkatu jatu kago txartean eskaxak, hauskorra egiten gaitu horrek, eta erresa gu, nola baite,
gure jarduna analizatu eta pentsatzea hau gure kontraidek, eta gainaz etortzea eta esatea zuek gure kontraizate eta kontu zibile gurekin, eta gertutasun horre badu hori ere. Gure ez etortzen bakarrik politikoak bronkakin. Gure etorrilik eozin ikastetxe, edo igual, hartzai bat igual, baralarriko asuntu horrekin asarretu galako publikatu zehozekin, ez? Oso gertuko gea. Baina orduan izateku euskeratze prozesu hortan, ni pensatzen tokiko komunikabideak nolaiteko lantzaera bat bageala. Nolaiteko gu handik sor daitezke euskerara datorren jendea, gero media ondia gota jungo diena. Orduan gu oso saiatzen aldik eta ondona tratatzen, aldik eta ondona metabolizatzen komari hau guztiak, eta lantzaera guzti hau egiten. Orduan, zea hortan, aipatu dugun oreka, desoreka hortan, zeak desoreka ikusten leku hortan, desoreka ikusten dut, baina agian norbaitek pensa ezaket desoreka bere aurkako gala, ez? Hainbeste euskarari galako ardaztasun eman da, pensa ezaket gaztereraz lan egiten duen, gure eskualde gehozin agentek, nik baztertu egiten dutela. Ez da gure asmoa gure baztertzea. Guna ideuna da, ura ohartzea, nun da hon, eta bizak gure aliatu egizatea, bizak lehen beha proposatzen duen desorekatik orekarako bide hortan. Alberto, beste zerbait edo galderatarako tartea zabalduko dugu. Galderaren bat, publikoaren artean, bai Josu? Eskerrik asko. Goizean egin dudan komunikazio espazioaren definizioaren arabera, tokiko komunikabideak ez ditu sartu nahita. Zergatik, ni pentsatzen tokiko komunikabideak noski nazioaren parte garrantzitsu direla, baina birsortzen duten komunikazio espazioa ez dela maila nazionalekoa. Horregatik, naiz eta nazioaren parte garrantzitsu izan eta nazioaren ezurduran funtsezkoak izan, uste dut ez dutela osatzen, ez dituztela harremanetan jartzen nolabait esatearren naziokideak baizik, herrikideak, eskualdekideak, eta hori izan da gidatu nagoen filosofia. Horregatik utzi ditut aparte. Nik uste dut horiek osatzen dutela laugarren espazio bat, laugarren maila bat, tokikoa. Eta zelan euskal espazio komunikatiboaz ari ginen, ez Euskal Herriko komunikazio espazio ez, orduan maila ipini dut nazioan, hori izan da arrazoia. Eta definizio beraren arabera, Alberto esan duen zerbait erantzunez ere, nik bai uste dut, eta horregatik kokatu ditut, gazteleraz edota elebietan ari diren zenbait komunikabidek birsortu egiten dutela nazioaren ideia, naziokideak harremanetan jartzen gaituztelako. Niri hitz egiten didate Tuteran gertatzen denaz, edo Baionan gertatzen denaz, eta hangoi hitz egiten diete hemen gertatzen denaz. Eta zentzu horretan, eta beti ere nire definizioaren arabera, nik uste dut, horiek ere konsideratu behar direla nazio komunikazio espazioaren parte. Zer gertatzen da, komunikazio espazioak lurralde bateko kideak harremanetan jartzeaz gain, lehen ere esan dut, kultura birsortzailea dira, eta bar, eta hor sortzen zait amaieran bota duan zalantza. Komunikazio espazio bakar bat hizkuntza baino gehiagotan eratu daiteke, konpondu ebatzi gabe daukadan galdera bada. Eta amaitzeko, Martxelo egindako galdera bati, erantzuteko, hegoaldean, gaur egun, Euskaldunen 140 inguru konsumitzen du egunero euskarazko komunikabideren bat. Asko da. Asko konsumitzen du edo gutxi konsumitzen du. Behar bada ematen du minutu bat ETB bat ikusten eta 2 ordu eta erdi Tele5 ikusten. Hala da. Edo ikusten du eberria.eusen titular bat eta El Correo osorik irakurtzen du. Bai, hala da. Baina 140 konsumitzen du egunero euskarazko komunikabideren bat. Ia 100 konsumitzen dugu gaztelaniazko, frantsesezko komunikabide bat. Hori ere egia da. Baina, datua hortxe dago. Maitik erantzun nahi badiozue, edo bestela beste galderaren bat badago? Ez bakarrik. Josu izan duen bidetik, konsumoaren kontuan, ala da mundu guztian,
eta gurean ere bai ez, baina nabardura txiki bat, urtean 200 euro ordaindu behar izateak markatzen du ere kontsumitzailearen zerbait. Kendu gabe inongo meritorik komunikabide publikoi, baina komunikabide publiko horietan, familia bakoitzak 200 euro ordaindu beharko balitu irratia kontsumitzeatik eta beste 200 telebista kontsumitzeatik, zeurazki lerautik ere oso handiak ez diren bati bat telebistan irratia asko zebetoi joa. Ez diren oso audientziak are gehiago urrituko lirateke, zenet hori ez da gure berezitasuna, zenet beste tane bai, Frantzian lemon erosi barra dago, eta gero telebista, Frantzian telebista okerrez bali meno aparteko zerga bat ordaintzen dute. Guk ordaintzen dugu zerga orokorren barruan. Frantzian ordaintzen da aparteko zerga bat okerrez bali meno, uste urtero modu nominal batez ordaintzen dela. Bertaina handian ite dutena da telebista erosten den aldiro erosten da zabat, ordaintzen da zerga bat, eta hori ez. Baina konsumo aldetik, ni hain nintzen, bat ipan nabarmentzen, alegin ekonomiko bat eskantzen duten zez konsumo. Bizitkuntzatan ematen talien ekonomiko hori, gure ere baiz. Besterik? Nahi baduzue joan pentsatzen, azken galdera baterako tartea utziko dugu, eta mesedez titularrak emango dizkidazue. Hasi egian zu, Alberto? Bai. Kazetari txar bat bezala, behari lapurtuko jot, eta Euskal Espazio Komunikatiboa egin behar da, eta ezin dela gerorako utzi, ez da? Uztut ere gaur egungo egin beharra dela, eta urgentzia bat. Jesus? Nik antzeko ide banaukan ez, goizen entzun dudanetik, baina igual arratsaleko gertu daulako, eta pentsatzen duelako motel baldin bagoaz, igual gure traktoreak ez duzelako behar bezala tiratzen, o behar bezala antolaut ez daudelako izango dela, eta dagokiunez, nik hortik joko nuket, ausardiaz planteatu beharko benukela euskeran ardatzutzako espazio komunikatiboa antolatzea. Ia, zurea, Martxelo? Idatzizko gareno bakizu izaten dugula kajaren arazoa. Horri bat zegu kabitzen kajan bersio bat, beste bersio laburra bat sartu behar dugu. Horren bersio luzean komunikazio esparru euskaldun gehiagoren beharrean, eta batzutan nola letra parea sobratzen dien, bardun komunikazio esparrua euskaldun gehiagoren zain. Bai, Aritz. Nik zaila ukatze goizean piperre egin dut, Josu Amezagaren klasean nahi zegoen, unibertsitatean bezala. Baina, nik bi aukeratuko nituzke, bat agenda komunikatiboan eragin behar dugu, jendartearen interesta beharretatik abiatuta, eta bestean Martxelori lapurtuko diot, kualitatiboko saltoa kuantitatibora ekarri. Zerbait gaitu nahi baduzu lehen esandakoari? Nik esan nuke Euskal Espazio Komunikatiboan guztiok daukagula zeregina, bai Euskara hutsez lanen aizaretenak eta baita Euskara hutsez ari ez garenak, baino nahi dugunak. Azken galdera bat edo bestela saioari... Bai? Bai. Zaibea, bai. Ni titularrak egiten ez nahi zozona, idea botako dit. Espazio komunikatiboa aritu gara, ari gara, eta edabideak ditugu denbora guztian gogoan, eta horretaz mintzatu gara batez ere. Oso importanteak izan da, uste dut, edabidei lagundu behar dietela ez bakarrik botere publikoak, botereak, agintariek, lagundu behar diete, bat egin behar da, hezkuntza, lehen esan dut, hezkuntza, transmisioa, etxeko giroa, eskola liburuak, kultura oroar, kultura adierazpen guztiak hor bat eginda joan behar dugu. Uste dut, espazio komunikatibo hori indartzeko modua dela
espazio, o mini espazio, edo mini sistema horiek, sistema horiek banaka hartuta, egin daitezke banaka aztertu, baina hauek danak lotuta doaz, teilakatuta doaz. Eta teilakatze hori lortu behar dugu ahalik eta trinkoena egitea benetako espazioa sendotzeko. Salbuespen egingo dugu, Iñaki, bai. Bueno, bizi eskerrak eman hor baian zaudeten guztioi, eta gero, holako gogoeta txiki bat, ez? Nik esan Euskal Espazio komunikatiboa zitzitean eta komunikabi desberdintako agenteak hemen egotea, eta notiziaz taldea hemen egotea, erderaz publikatzen duen medio bat hemen egotea ez da kasualidadea. Kontrastea bertzela, irutzen zitzaigun, bestela gertaziteken Euskaldunak astea zer dago, ze problemataz gaizki gauden, eta nik uste kontrastea egotea beharrezkoa zentzitekela. Eta gero, pixka bat, atentzio eta jardun guztietan ez dudala entzun, edo ez du sumatu entzutean, edo ez dut lertuak aso. Ez da lipatu ningo momentutan, espazio hori sortzeko elkarren artean behar dien sinergiak edo elkarlanak. Eta nik hor usten dut. Nik uste gai importanta dela eta gaur ez dela hemen atera. Espazio komunikatibo hori agente batzuk sortu barute eta agente horiek ja bertan esparruan joko zelaian ari dira. Hoda, Rubia bezala, mele ordenatu bat, sendoa, osatu behar dute jokalari guztiek. Ez ezkio balio, bere kasa dabiltzan izarrak 1 metro egiten batek eta beste batek 0 metro ezik da. Uztartze hori, mele hori ordenatu, sendatu behar dugu hori sortzeko, eta hortaz mentxa izan dut gaurko jardunetan. Besteik ez. Seguru asko denbora falta ere egongo zen tarteko, hemen utziko dugu, orain beste mailinguru interesgarri bat daukagu politikati datozen ordezka.